talde honen historia pixka kontatzeko hasieran, ez da, 2013an hasi ginen hemen dana Baskari danak itxen. Ordura arte, auzo lagunek ekartze zozkuen gauzak, lehenengoak inda eta bigarrena hemen itxe ginoan baldin basan bigarren plater batzuk. Gero, hemen ja, Sukalde Berrixean hasi ginen dana itxen. Nire ikartzen duzte proveedoriak, janari dana eta gero hemen dana aurrera eroaten du, bai? Hemen dana bertan itxen da. Baina, gero behi dauku, ume batzuk menu espeziala jaten da benak, berai egokitzen jakue menu hori, batzuk ezin da jan gauza batzuk, bai? Orduan, dana itxen da, ume bakoitzari ikusitza zelan edo zer jan aldamen. Esateko bai, hemen eskolan hortu badoko, eta hortu horretan eskolako umedanak lan itxen dabe. Eta gero, nire ikartzen dozte, landatutako gauza. Badidez letxuga, porrua, kifula, perrerdiak, bai? Eta horrekin, janaria aurrera eroaten dugu bai, eren laguntzakin. Eta erendako, umiendako, postasuna da, ze azkenian, erak landatutako gauzak, era jaten dabe guardixan bintxe. Niretako altxorri preziatuena jandelakoa die umiak, bai? Ze umiak hemen ikusi izan donik aurtzen digiti, eta poliki-poliki laugarren DBH bukatzen da benian, jobetuzten dozu, ze traiektore eroan da ben, eta zuk egunero egun zarekin, eman jatzu jaten, eta ikusi dozu aste, bai? Eta hori da, eta gero erak ematen dotzuen maitxasuna be. Ze, klaro, zaten dutzen, jo, nekan ezelako gozua, nekan ezelako, zelan indozu hau, zelan indozu, baina etako hori da, vamos, eske betetzen dutzu asko. You remember every storyline, every molecule that fills your mind. You can't leave it all behind. Just take your time, won't you jump on in, you beautiful thing.